bat ingo dugu. Ingo ditugu sagar erreak goxoki saltzaz dauduta. Sagarrekin hasiko gea. Hemen ditugu sagarrak eta ingo duguna da sartuko dugu puntilla, hola. Milimetro batzuk. Holaxe. Vale. Eta gero labean sartzeko. Hola, bale? Sartzen dugu pixkat. Horrela lortzen dugu, sagarrak labean sartuta puzten dira. Eta orduan ja, azala moztuta badugu, hola, puztuko dira denak berdin-berdina. Ez dute estanda ingo. Hola. Baditugu, lau sagar, hauek labean sartuko ditugu, ezakit, 15 minutu, 20 minutu hori da sagarraren arabera. Goxoki egingo dugu, hortarako daukagumen azukrea eta ur pixkat botako dugu. Eta utziko dugu hor kolorea hartzen. Flan bat izango balitz bezala, utziko dugu kolorea hartzen. Goxokia kolorea hartzen ari da. Utziko dugu pixka gehiago, kolore pixka gehiago hartzen. Urre kolorea duenen, oraintxe. Itzaliko dugu. Utziko dugu hemen, pixkat, ja itzalita. Noio jarraitzen dugu kolore hartzen. Hemen daukagu ja soja esnea. Botako dugu. Holaxe. Goxokia deseingo da. Orduan piztuko dugu berriro sua. Eta egingo guna da ligatuko dugu. Nola, hemen daukagu maizena eta ur pixka botako dugu maizena deseiteko. Bitartean gaude goxokia deseiten, irekiten ari da. Gozua. Orduan egingo guna da ligatuko dugu pixkat maizenarekin. Holaxe, eta badugu gure krema. Daukagu goxoki krema. Ozten utziko dugu orain. Baditugu ja sagarrak erreak eta uste duzuen nola moztean ze politak agertzen diren sagarrak. Jarriko dugu eta hemen dugu gure saltsa. Eta hau da gure gaurko platera.